Gobernu batek arduraz gobernatu behar du eta arduraz kudeatu behar du diru publikoa. Gaur jakin dugu, EAEko auzitegi nagusiak bertan bera utzi duela 2018an Gipuzkoan ezarri zen bidezari sistema. Eta gaude kudeaketa txar baten aurrean. Eta gaude arduragabekeriaz jokatu duen gobernu baten aurrean. 2018an esan zitzaion foru gobernuari arriskua zegoela, arduraz jokatzeko, prudentziaz jokatzeko, bermatzeko ziurtasun juridikoa eta ez zitzaigun kasurik egin. Honen ondorioz, gertatu daitekena da, hurrengo hilabete urteetan, milioi asko bueltatu beharra gidariei. Notizi txar bat, Gipuzkoarentzako eta Gipuzkoar guztientzako. Eta gainera esaten digute berriro ere, errekurrituko dutela Espainiko epaitegi gorenean, eta berriro ere jarraituko dutela kobratzen. Esandakoa, kudeaketa txar baten adibide nabarmena.